Behin batean baziren pirata gaizto batzuk eta beuren bizimodua gaiztoa zen eta altxorra nahi zuten bilatu eta eguerdian bazkaltzeko ez zeukaten ezer eta gosearekin gelditu ziren eta ordu erdi barru balea bat aurkitu zuten eta orduan ez ekiten zer egin, balea laga bizitzen edo hil eta gero jateko. Pentsatu zuten hil eta jatea, gozea zeukatelako, baina gehiagi ziren, 898 pirata ziren, piratak impresionatuta geratu ziren. Sobran ere atera zen okela eta orduan beuren armak hartu aldamenean zeuden pirata erasotzen hasi ziren eta beste barko pirata sua hartu zuen. Maparekin isla batera ailatu ziren eta altxorraren bila hasi ziren eta maparekin ere gaitza zen bilatzea eta ur jauzi bat zegoen eta justo ur jauziaren eskinan arbola bat zegoen. Arbolaren adarrean altxorra zegoen. Kapitaina joan zen altxorraren bila hartu zuten altxorra eta poz-pozik bizi izan ziren.